Thatcher taldeak Euskal Herriko gaztetxe eta eszenatokietan punk jarrera duen poparen berpizkundea sustatu du. Hirukotea Itoiz Zarama eta Ertzainak taldeekin alderatu izan da eta gazteen arteko gitarren soinu moduan jarri duen belaunaldi berriaren parte da. 2021ean Hiruzpalau amets Larri epearen lehen oihartzuna lortu zuten. Eta 2024an Umu Internazional zigiluarekin sinatu zuten Ezpatei Dizira, diskarekin sendotu zeuren ibilbidea. Azkenaldian, Aroztegia singela plazaratu dute Olaia Intziarterekin batera. Lekarozko Aroztak kolektiboarekin elkartasuna adierazteko. Thatcherrek underground gitarren sua bizirik mantendu du Euskal Herrian. Ez dut lan egin nahi, ikusten duko zaizkit. Ez du lapurtu dizkit. Jada orain ez daukat dolerik. Ez da inori emateko ere. Jada orain ez daukat lorerik. Etxera heldu goizaldetik makarroiak prestatzen. Ez dakit zer nahi dudanik, ez pertsona arrotz, ez da lorerik. Ez dakit zer nahi dudanik, ez pertsona arrotz, ez da lorerik. Ez dakit zer nahi dudanik, ez pertsona arrotz, ez da lorerik. Ez dakit zer nahi dudanik, ez pertsona arrotz, ez da lorerik. Ez dakit zer nahi dudanik, ez pertsona arrotz, ez da lorerik. Bueno, saio honetan Thatcher taldearekin gaude. Taldea ezagutzen ez duenarentzat, taldea noiz sortu zen eta zein helbururekin? Taldea uste sortu zela 2018an, 19an, gutxi gara hortik, eta sortu genen pixka bat, inongo helburuarekin egia esan, osea, talde bat sortu nahi genuen, eta beste talde batzuetan ja geneukan pixka bat gure bilbidea, eta jarraitzeko nahian, igual, zerbait, como gitarra garbiago batzuekin, baina, osea, helburua, beti, ongi pasatzea eta jazta. Hasierako hirurok entorren igual beste proiektu batzuetatik, gitarra distortsionatuekin eta guzti, eta inguruan baitere talde horiek zeuden, eta bueno, pixka bat zerbait berria gitarren hasi genuen taldea ere, gustatzen zitzaizku gaulako distortsiorik gabeko taldeak, beste Ingalaterrakoak, olakoak, eta hortik hasi ginen tiraka eta gaur arte. Erran bezala, taldeak ibilbide bat du, 2019an erranduzue sortu zela. Ez dakit nola baloratzen duzuen taldea hasi zenetik gaur egun arte egintako ibilbide hau? COVID-a baino lehen atera genuen lehenengo maketa, justo geiko urtarrian, eta ordura arte kontzertu gutxi eman genituen. Hortik aurrera, eta batera arte, igual jarraitu genuen, igual, COVID garaian pare bat 3 edo 4 kontzertu emanez eta geroztik bestein beste. Eta gero Hiruzpalau amets Larri epearekin hasi ginela askoz gehiago jotzen, ja Euskal Herri osoan zehar, eta hortik gaur egun arte jarraitu dugula gutxi gora bera malda berdina. Baina beritu genela orduan sekulako aldaketa 2021etik aurrera. Batean Hiruzpalau amets Larri epearekin. Hori da. 40 aldia eta gero batez ere hor. Bai, kuarentena eta gero hasi ginen ja
pues bolo gehiago izaten, eske ni behintzat lehen enituen Euskal Herriko gainontzeko taldeak pertsonalki ezagutzen. Bai, eta Seguro- orkesta ere. seguro zu- Nafarrotik zenbat aldiz jo genuen kanpoan, hori. Bi. Eta ez genituen keba, Sergioren taldeak seguro 19 edo gehiago ez genituela taldeak, bai ez, fijo. Eta ez genituen ezagutzen, eta are gutxiago, ezagutu igual taldeak, justo Sergiorena ez, baina, adibidez tok bai ezagutzen genuela, eta baina pertsonalki ez, eta hortik aurrera bai hasi ginela, pues, harreman pertsonalak ere izaten Nafarroako kanpoko taldeekin, zela zerbait guretzat, como maravilla, bai, flipa. Aldaketa horrekin ere izan zen fuertea. Uste duzu etxean egote horrek alde batekan edo bertzetik lagundu zizuela zerbait berria sortzeko, kanta berrietan lan egiteko, eta horrek ere lagundu zizuela boom hori izatera 2021 batean? Galdera ona, ez dut inoiz pentsatu, egia esan, seguro baietz, seguro lagundu zigula hori etxean egotea. Nik egia esan, ez dakiz asko konposatu nuen garai horretan, baina bai igual ez genuen inolako pretentsiorik edo, eta hori bai igual lagundu zigula. Ez ginen inor, eta orain ez da ere, baina zen pixka bat, gauzak egitea presiorik gabe, edo, geratzen gara ez dakin horren etxean, eta ratua pasatzen dugu, eta bitu hau, ez egoen pretentsiorik, orduan nik uste bai, lasaitasun horretatik bai atera zirela hor, gauza guapoak. Bai, erritmoak aldatu zirenez eta agian garai horretan ez zirenez hainbeste diska ateratzen eta eman zuen tartea bakoitzak bera egiteko eta agobio gehiegirik gabe. Eta igual bai suposatu zuen seguramente aldaketa bat egiteko arrazoi bat edo bai, seguramente bai. Lasaitasun horrek eman zigulako ere tartea, guazen hau egitera, pretentsiori gabe edo lasaitasunez zerbait egiteko. Zerbait sortu zenuten, eta ere, aterata, kuarentena horretatik aterata, kontzertuak hasi ziren. Ez dakit horrek ere, hor nabaritu zenuten ere boom bat dena betetzen zen. Mundu guztiak zuen gogoa kontzertu guztietara joateko, joaten zinen kontzertu batera, aunque ez ezagutu taldea, joaten zinen, ze nahi zenitun gauzak egin. Ez dakit, uste duzu horrek ere mantzizuela pauso bat aurrera guzti kontzertu bat, eman behar dugu kontzertu bat, eta pila bat jende dago. Ez dakit hori nabaritu zenuten, lehenagotik egintako kontzertuatik noski. Bai, nabaritu genuen sekulako aldaketa, baina justo atera genuen ez aldi horretan ere, egia da, justo, COVID-az geroztik, baina Hiruzpalau ameselarri atera baino lehen, izan genituela kontzertu batzuk, eta nahiz eta oso ez ezagunak izan, Errekale horren jo genuen, Lekunberrin, ez dakinon, eta desente betetzen zen. Eta ez ginen bat ere ezaguna, kara joaten zen jendea, igual maketa entzun, baina sin más, planaren gatik. Orduan igual bai, eta nik uste du jendea baitere jarri zuela arreta gehiago musikari eta ateratzen zen gauza berri guztiei, ez dakit COVID-aren ondorioz edo COVID-ak suposatu zuen edo COVID-aren testuingurua suposatu zuen musika aldaketaren ondorioz. Jendea igual jarri zela adiago Euskal Herrian gertatzen zenari aldaketak egon zirelako baitere Euskal Herrian musika arloan, no sé, ez dakit. Zuek, Sergio, algo? Pues hori, listo. Ez dakit, sentimendu bat edo emozio bat eskatzen bat dizuet errateko atzera begiratze horretan, ez dakit baten bat burura tortzen zaizuen. Sentimendu bat... Emozio bat, ez dakit, 2019 horretatik, ez? Onat. Ez dakit, emeretzitik, 2021 bat izan zen como lokura bat. Jende berria ezagutu toki berrietan jo, ez genuen ezagutzen ezer. Ni behintzat, enituen kontzertu gehiagirik ikusi Iruñatik kanpo ere, eta, Gasteiztik kanpo. Eta izan zen zerbait berria ezagutza, orduan guzti horrek suposatu zuen zen estasis todo el rato, estimulak, eta ez dakit. Nik bai esango nuke, horrela sentimendu bat atzera begira, bai
uste dut, osea, batez ere gauzak egiteko gogo asko, asako, osea, inoiz baino gehiago izan zen hor, como jende guztia zegoen, como, ingo dugu hau bestea, eta no seke. Eta lasaitasuna baita esango nuke. Osea, nik uste, orokorrean lasaiago egon dela guztiak, como gauzak egiten. Bai, osea, eta ez zuen importa, ez dakit, no sé. Bai. Osea, COVID-aren garaia, en sí, nik ez dut ere oso... Bai, bai. Hori zen dut nahiko positiboki COVID-a, bueno, 2021 hori nire bizitzan edo musikan edo bai, eta bizitzan ere, en sí. Zergatik euskaraz egiteko autua? Ez dakit autu bat den edo horrela atera zen, baina azkenean autu bat dela errango nuke. Bai, niretzat, behintzat, bai, autu bat izan zela, bueno, sali, no sé. Ez que erdizkan ikuste, Osea, baita, ingelesez ez dugu egingo, ez dakigula ingelesez, eta gainera gazteleraz ez genituen hainbeste talde entzuten. Osea, ordan beste, ez dakit. Zaldibaren da autu bat, adibidez, euskaraz egite edo da, como... Bai, segun. Bai, nik uste dara gehiago bai, apur bat, talde batek, dekozan helburuek eta kontuan eukite bai, zure helburue bada joten, ez dakit, Espainia mailan edo zein lekutan eta gentiek ulertzi eta izetie, ez dakit, la hostia, Espainia mailan, kasu horretan, igual bai da autu bat erderaz egitea, jenteak gehiago ulertzeko, lo que sea. Baina, eta nik ustote zuen, zuekin berba eginda, nik ustot zuen helburu esala hori, helburu esala lagun artien eiti oso zer, eta orduen ez dakit autu bat izen zan edo ez, baina igual naturalki euskeraz, Euskal Herri zen nengo gu, orduen euskeraz eitie. Bai, nik uste, igual, Iruñako bi txabali jontzat, izan zela, erabaki bat euskaraz egitea, baina ez marketing aldetik edo, baizik eta, konposatzeko aldetik edo, entzuten genituen taldeak baita gehiengoak edo ingelesez edo euskaraz egiten zuten ikuste garai horretan batez ere ez. Orduan, bai, eta, lehengo taldeetan baita euskaraz abesten genuen, así que... lehengo taldeetan gazteleraz. Bueno, bai. Sí, lehengo taldeetan, nik uste dut... Eta kreinske pizka bat ematen zigun. Bai, kalean, tezeren erabezaroan euskera pila bat galdu genuen kuadrillan eta inguruan, eta euskaraz egitea baizela autu bat, baina baitere inguruan zeuden talde gehienek euskaraz egiten zutelako. Osea, kulturalki bai mantendu dela euskararen erabilera, naiz eta komunikatzeko eta guzti, galtzen den garai horretan, orduan bai euskara bilakatzen dela autu bat, baina eta ez dakit, gero eta gehiago pentsatzen dut, igual, Euskal Herritik kanpo ateratzeko, musika jotzera eta guzti, ez dela behar gazteleraz kantatzea, prekarioki ateratzen zara seguramente, oso talde gutxi euskeraz ateratzen direlako eta ongi kobratuz, baina atera, bai, ateratzen zara euskeraz abestuz. Igual gazteleraz abestuz, baina gehiago, inkluso. Errexago egiten zaizue konposatzea euskaraz bertze hizkuntzetan baino, errango zenukete? Bez. Nire errezago egiten. Errezago, barkatu. Bai, errezago, bai. Edo nozbait planteatu zarete, edo jarri zarete bertze hizkuntza batean konposatzera? Nik adibidez ez dut ez da probatu. Nik ez dut ez da probatu. Niri eske orokorrien, ez dut gure sartu inor talde horretan, baina erderaz da musikie orokorrien, eske jate guztetan. Euskera da askoz politago abesti bat egiteko eta abotzaz eta melodiak egiteko, euskera askoz hobie, erdera baino nire ustez. Ni probatu dut, borlarekin pare bat abestien, baina probatzagatik beste hizkuntza batean, eta nabaritzen zait abestiak ezberdina direla makarragoak edo, polita dira baina nahiago askoz gehiago euskeraz egitea. Baina da, igual, gazteleraz egiten baduzu letra bat edo probatzen baduzu, dena oso literala sonatzen duela, ez? Ez que metafora gazteleraz dira... Bai. Eta euskaraz, naiz eta metafora bat saiatu ez egiten, sonatzen du batzutan metafora bat bezala, metafora gisa, eta, tal cual, hau eta... Baina, bai, gelditzen da horrela... Igual da guretzat, ez dakit.
Eske metaforak gazteleraz geratzen dira oso, pisutxu, ez dakit, pretenzioso, super. Bai. Konposatzenetara eta hizkuntzaren arira galdetu nahi nizpeke, ze hau atera da bat baino gehiago taldeekin, psikologai batea bezalakoa dela errango zenuketen kanta konposatzea? Ez, niretzat ez, ke ba, ez. Edo letrak? Seguramente letrak egiterakoan ja da zerbait aurretik hausnartuta daukadalako. Eta ez da terapian bezala edo psikologan bezala hausnarketa berriak ateratzen dituzula. Ni kantatzen ja da zerbait barneratu dudalako eta ateratzen dudalako. Eta ez dut uste letrain sakonak egiten ditudan nik behintzat, eta zuk Salinas, maitasunaz hitz egin dezakegu bai, baino maitasunaz baitere konposatu daiteke oso modu ezberdinetan, sakontasun pila batekin, igual superficialagoa den zerbaitekin, eta horrekin konparatzea da... Dakit handia dela, baina bai, ez dakit nabaritzen duzuen konposatzerako orduan edo jartzerako orduan, momenturen batzuetan errexago egiten duzuela bertzetan baino, eta hor ere atzean zerbait dagoen, ez dakit. Bertze batzuk errandi didatelako, ze? Ja, nire kasuan ez da ere, ez beti, baino oso gutxitan nik uste egite ditu dela letrak como nitan pentsatzen. Eta askotan pentsatzen dut, historio bat, edo zain daiteke edo zer, pelikula batean, edo igual irudi bat gustatuko litzaidak ikustea, orduan eskribatzen dut, edo baino ez dakita inpertsonalak diren, eta horregatik ez dut hortik jotzen, baina no se, nire kasuan ez da. Ez dakit, nork erabakitzen du zer taldean? Neuterran, bat jartzen da normalean letrarekin, eta etortzen da, edo lehenengo soinu bat ateratzen duzu eta hortik zerbait ateratzen da, ez dakit nork erabakitzen du zer, edo norbaitek erabakitzen du zer. Musikatik kanpo erabaki behar ditugu lehenik pila bat gauza, pila bat, talde bat izatea daia ez da bakarrik musika egitea, baina musikan bakarrik erabakien inguruan, letrak batez ere igual Saldi eta Biok lantzen ditugu eta bakoitzak egin eta besteari pasa, esan gustatzen zaion edo ez. Eta ja oso larri bagabiltza, batak besteari proposatzen dio bere letran igual zerbait hobetzeko edo, baina ematen zaio beti tartea berea egiteko. Eta gero instrumentuak eta guzti, ideiak eramaten ditugu entsaio gelara eta hor denon artean jartzen ditugu, ez? Ez que, zaila da, hori justo, Martin Iruñan bizi da, ni Zaldibarren, herri txiki baten, eta Sali Bilbon, orduan zaila da geratzea lokalean, eta orduan ideiak sortzea, abesti bat egitea, hori zaila da, orduan nik uste, azken diskoan bai egin dugule apur bat, WhatsAppetik berbaen, batek ideia bat bieldu, beste batek beste zozer, no seke, azkenien bakotzak bere ideia deko buruen, eta orduen lokalera jun, eta lokalien ja ironen artean ipintu guzura gozak komunien, eta bestela geratzie, hain ñurrin bizita danok, zaila da geratzie, arratzalde oso bat abestiak egiteko, eta nik ideia haudekat, orduen bagito gula apur bat, lehenengo telefonoz dana ipini aman komunien jakitie batek esedekon, beste batek esedekon, eta gero ja batera gauzenien orduen forma emon ideia horrei. Azken diskoen holan izen da, más o menos. Bai. Edo ideia WhatsAppez bidali gabe zuzenean ensaioan aurkeztu, porque batzutan niri gertan ez zait, eske hau bidali baino nahiagotan bertan erakutsi, porque bidaliko dutena mierda de audio, incomprensible, fuera de contexto, saliko bidaltzen ditu audioak, y te lo curras más, como que metes el BandLab, eso, igual hori da. Baina, batez ere hauek ideia ez bidaltzeko sakarrantzira lehenengo momentuan. Baina, bai esango nuke, erabakiak hartzeko momentuan, hori bai, como que normalean ez dugu funtzionatzen demokrazia bat bezala, baizik eta konsensoa. Batek ez badu nahi, beti hiru gara eta beti dago, ez dago inoiz enpate. Orduan beti da, batek ez badu nahi, ez da egiten eta listo.
Bai. Baina, bueno, horrela erabakiak hartzeko modua, bai ez. Ezagutzen ez zaituzen norbait hau ikusten baldin badago, ze musika mota egiten duzela errango zenuketen. Bai, pop. Osea, pop edo Adituentzat, pizka bat, jungle pop. bai, edo, bai, osea, ja sartzen bagara hor, pues, bai. Rate Your Music foroan, bueno, foro bat bezala da, ez? Ezin da propaganda egin. Egia da. Pedante geratzeko arriskuan esango dut jungle pop. Bai, baina, bueno, gero hortik aurrera, pues, gauza asko. Elkarrizketa, prestatzen eta taldeaz begiratzen egon naiz, eta irakurri dut, nos han llamado poperos como si fuera un insulto. Bai. Ez dakit zer duen gaur egun popak edo euskal popak. Ze hau ez da persona bakarrak errandit dana hau, ze bertze talde batek ere berdina errantzian, beraiek ere uste duzutela popa egiten zutela, modu batean edo bestean uste zutela popa, eta sentitzen zutela, erraten zuten bakoitzean, insulto bat bezala zela. Ez dakit. Ja. Ez interesan. Gero errango dizuet. Nik bai uste dut hori aldatzen ari dela pixka bat, gutxinaka. Eta hori esan duzuna, hori esan nuen elkarrizketa batean, eta pixka bat kontestua behar da. Sin más, esaten ziguten, nik ja, azken bolan ez dut entzun, baina bai duela urte bat, bi edo hiru, bai igual, pues batzuk mitiko lehenengo filan edo esaten zituten, poperos, ez, baina, es como insulto bezala, baizik eta igual como, ez dakit, bazile zala edo, eta, nik uste momentu batean esan genuela, como, bueno, eske, arrazoi daukat, en si egiten dugu pop musika, eta, nik adibidez ez nekien zen jungle popa edo, igual, gaur egun esango nuke, The Smiths edo The Jam edo Stone Roses edo, asako talde Britaniar, gaur egun esango nuke, hau pop da. Baina duela urte batzuk, ez, eta ez dakit, eta, popa baita egin alda gitarrekin, eta popa izan alda super krudela, eta izan alda baita super makarra, super ez dakit, itzein aldu ez bakarrik amodiotaz, edo baita ere, eta ez dakit, nik uste popa forma ezberdin asko dauzkala, bai. Nik uste dut bai, igual popan inguruen, igual banatu aldala apur bat. Musika, ia musika pop dan edo ez dan pop, eta gero gure izateko modu eta nun jotzen dugun, nogaz jotzen dugun, gure helburuek zeintzuk dian. Popero, bale, bai pop musika egiten dugu, popero, bale, ondo, baina gero, jakin bidade, bakotza nundi datorren, eta zeintzu dian gure helburuek edo gure izateko modu ezin dan, eta zelekutan jotzen dugun, talde moduen zelan funtzionetan dugun, eta ez lotzi hori pop kulturari historikoki, bizi zendana edo taldiek egin dabezena mundu mailan, eta nik uste dut tala gehiago, banatzea apur bat hori pop musika bai, gero izateko modu eta talde moduen funtzionetako modu ez da ezaguna dan pop kultura horren bezala. Hori da gehiago gaztetxero edo. Bai. Pop gaztetxero, bai. Eta gero, pues ez gato zen ez ere, claro, musikalki ere aldatu gara, eta hasieran ez genuen popa egiten, orduan, pues imaginatzen dut, garai horietako nostalgikoek bai esango dutela poperos, pues modu irainkorrean edo. Hori galdetu behar nizuen orantzen bertan, ez dakit urte hauetan hasi zinutenetik eta gaur egun artea, azken kanta egin duzuen arte, ez dakit nabaritu duzuen zuen musikan aldaketarik. Ez dakit, heldutasun puntu bat hartu, ez dakit soinuan edo nabaritzen duzuen heldutasun puntu bat, edo ez dakit, horrelako zerbait nabaritzen duzuen, aldaketarik dagoen. Batzuk erraten ziaten ez, harmonikoki pila bat adatu gara. Hasi ginenean, nos creíamos unos frikis eta egiten genituen gauzak superzaiak eta gaur egun aldatu gara eta egiten ditugu gauzak harmonikoki errexagok. Ez dakit zuek ere horrelako zerbait nabaritzen duzuen zuen musikan. Igual bai, aldatu gara, seguro. Hasieran egiten genuen zerbait punketik asko zurbilago zegoena, igual orain egiten duguna baino, naiz eta baita ere punka egiten dugun neurri batean, uste dut, musikalki. Eta igual bai saiatu garela pixka bat,
bueno, influentzia berriak egin izan ditugu ere bideo honetan zehar, eta igual, pues, bai saiatu garela pixka bat, ez modu pretenzioso ez zer, baizik eta, bueno, gustatzen zaigulako ere musika estilo horiek edo, eta pixka bat, popa izaten jarritzen dugu, baina, bueno, beste igual ukitu batekin edo zer komplexutasun puntu batekin edo, igual, esango nuke, ez dakit. Eta gero bai, denborakin gauza barrizek ikesten soiez, esperientzatik eta bai, eta jotzen bakotzak bere instrumentuen gauza barrizek soiez ikesten, eta hori eruten dozu zure taldera bai, ikesten dozu Zose Barrize, nire kasuen bateriakin adibidez, eta guroterun bai kontzertuetara eta direktuetara, orduen hori etote diskuen, abesti bat sortzerako momentuen, eta gero hori geratzen da moduen. Obviamente, denborakin, gehiago ikesten soiez, eta gauza barrizek soiez sartzen, segun ze musika antzuten dozun. Hori da balio duren antzura. Bai, nik uste dut, bilakaera tekniko bat seguro izan dugula, geroz eta hobeto jotzen dugu, sin pasarse, baino, pixka bat bai, baino, nik uste oso influentziatuta gaudela, segun ze entzuten dugun garai horretan, hortik dijoa pixka bat gehiago gure musika, eta horrela, dijoa. Eta, eskerrak bilakaera bat dagoela, edo gutxienez aldaketa pixka bat ez. Bai, eta ez du esan nahi hemendik aurrera gehiago zailduko dugun edo komplexizatuko dugun gure musika, entzuten dugunaren arabera eta gustatzen zaidugunaren arabera. Orain, ni pertsoneki, pues igual bai. Noa como estilo batzutara, igual, eskatzen dutena hori. Gero, gai garen hori egiteko, edo nahi dugun, edo ongi geratzen den, edo, baino, bueno. Bai. Lekeitiorara mangintuzten
egiten zaie erantzutea egin duten guztietan, eta denetan egin dut. Zuen errepertorioko kanta bat aukeratu behar duzula. Zuzenean jotzeko? Zuen errepertorioko edo zuen abestitako bat. Baina, zuzenean jotzeko edo... Izan oskorri. Bakotxak bat. Berdina izan daiteke, baina... Nirie oasi bat. Bai, te goza, zuzenean jotzeko ere? Orokorrian, bai. Bueno, justo sin más, pero... Nik nahi dudana bat. Batatuko nuke. Nik aroztegia igual. Bai, gustatzen zaitu. Aroztegia atera duzu, horretaz pixkat itzegin nahi nun. Ez dakit, gai haitz konkretu bat zen, eta da, zaila da horrelako eskaera bat egiten dizuetenan, ez dakit eskaera bat izan zen, zuen gauza izan zen, hori ja horrena esartzen. Horrelako kanta bat sortzea gai bat dagoenean, zailagoa da konposatzea zuen ideiak baino, errango zenuketen. Bueno, gu proposatu genien nahiei, lehenik, bai? Eta, bueno, niretzat, polita izan da gauza konkretu baten inguruan abesti bat egitea ere. Entzuten direlako ere, oso abesti politak gatazka zehatz batzuen inguruan edo betidanik entzun ditu, eta badaude batzuk oso guapo daudenak, beste batzuk oso kutre geratzen direnak, orduan, erronka bezala edo, bai nik uste dut nahi genuela hori egin. Jakinda ere ez zela guretzat abestiare, ez zela baitere plataforma batentzat eta berez ahalik eta gehien zabaldu, hobe. Zinen izan behar ere bere goiak hortan. Baina ni gozatu dut eta gustatu zait gauza konkretu baten inguruan egitea. Ematen dizulako baitere posibilidade ero, gai hori zu nahi duzun aldetik tratatu, pixka bat humoretik, metaforatik, literalidadetik, edo baude forma pila bat, orduan gustatzen zitzaidan, grazia egiten zidan, bai, niri. Total, bai. Jazta, bai. Kontzertu baten aurrean, eta erango dugu gaur kontzertu bat duzuela, eta kamerinoan gaudela elkarrezketa egiten, nola aukeratzen duzu errepertorioa? Egiz esan, ez ga errepertorio aldatzeko egu. Kontzertu asko badeko jarraian hastien zier. Ez ga eratzen asko ensaietako hori esan bida. Normalien kontzertu badeko gu asteburu bat bai, asteburu bat bai. Hastien zier ez ga eratzen ensaietako orduen ez dugu aldatzen. Eta abestiak ez dakitzen aukeratu gendu zen egiz esan. Danon artien apur bat eta... Bizka berriko abestiak hori fijo. Eta gero... Bat ezik hori da. Eta bizka bat, gehien bat igual foion gehiago gatazka gehiago abestiak nola ordenatu, ez? Bizka bat mantentzeko kontzertua bere gora beraekin, eta baina, bai, pena eman digu baten bat kentzea, baina, Baina, kombinazio bat, jendeak entzun nahi duena eta guio nahi dugunaren artean, nik uste dut. Ez du koenduko Goizan Oskorri ni de koña, porque nos matan. Baina ez du guiok ere gure abestizar guztiak. Jo gara kentzen ere kombinazio bat egiten. Nabaritu zuen zerbait holtzaren gainean zerbait kantatzen, zerbait jotzen ari zaretela, eta jendearen motivazio jaitsiera bat, eta nolabait atera behar izan duzuela jende hori gora. Eta horrela izan baldin bada, nola egin hori, ez? Ni bai ditut oso tresna gutxi hori horren kontra egiteko. Hombre, evidentemente nabaritzen duzu abestiaren arabera jarrera bat daukala jendeak edo beste bat. Eta ematen dit amorrua, como me cago en Dios. Ongi pasatzen ari badira, de lujo. Baina bai, jendea geldotzen denean edo mantxotzen denean eta ez dagoenean hain kontzertura
Bueno, emate dit pena ere, baina, jo que se, eske ni entzule bezala ere kontzertutan naiz ere abestiak etengabe kantatzen duena, así que da putada bat, eta ez daukaitasunik ere, enaiz el animador del público ere, así que... Ez gara bat ere showmanak, hori da, osea... Hori be bai, kontuen eukibide horre gauzak bai, setlista egiterako momentuen, nun sartu abesti bat, edo nun sartu beste bat, adibidez, igual abesti berri bat dekozu, eta bakizu jentiek ez dakiela ondinok letri eta hori, orden, pinu oso abesti hori, eta hurrengo izetie ja, la hostia, ez dugu egiten pertsonak, igual, ez dugu pentsau asko nun sartu zer, izan da, zentzu horretan behintzat ez dugu pentsau, baina bai, horrekin bai jolastu biko zan apur bat, pentsetan jentiek zelan reakzionauko daben gauza batera edo bestera. Baina, bueno, ondo dago, gustot. Bai, eta baita ere, osea, depende, segun publikoaren arabera, osea, gertatu zaigu baita, pues igual, jo que se, Bartzelonara joatea, eta jendeak kontzertu eta gero esatea, jo, que guai, eta egon dira bastante geldi, eta, osea, baita ere, pues, publikoaren arabera, eta nik uste dut ez garela fidatu beharra inbeste, pues, nola dagoen jendea, baizik eta, osea, zuk defendatu behar dituzu abestiak bai ala bai, eta gero igual, pues, flipatu zaie eta egon dira, bai, osea, bai, hori, bueno, bai. Izan behar duzu, pues, pixka autoestima edo, bueno, te tienes que creerlo, bai, te tienes que creer. Baina horrela animatzeko edo, ez gara bat ere gai, osea, 0-0. Lehenago galdetu dizuet, abesti kutxun bat edo nabaritzen duzue badagola kanta bat zuetzako berezia dena edo, bueno, kutxuna dena, baina publikoaren aurrean ez duena funtzionatzen? Niri bere garaian gertatzen ditzaidan hori Iruñarekin, bigarren diskako abesti batekin. Baitere gustatzen zait, igual zuzenean jotzeko, ez zaitan beste gustatzen, baina abestia berez gustatzen zait Loretxea eta ez da ere kantatuen ainolaz ere. Ez dakit, badagon beste bat, como... Bai, oso ados horrekin, bai, total. Porque gainontzekoak, bueno, se kantan nahi... Bai, gainontzekoak nik uste espero duzula pixka bat, bai. Kameraren atzean galdetu dizuet, ea hasieratik hiruak zineten, errandia zu ez, eta nik errandia zu ze guai, ze galdera da, ez dakit nabaritu duzuen pertsona aldaketarekin edo zuen soinua ere aldatu dela? Bateria aldatu da, Sergio sartu denetik bateria aldatu da, bai zuzenean, berak beste tresna bat daukalako beste... Bueno, entzun zuk, hostia. Ez. Bai. Esan zuk. Bale, bai. Ni nabaritzen dut, jo que se, komplexutu duela bateria. Komplexutu du bateria, gero pompoarekin grazia baten dit, hori lo de negra saieto el rato, grazia baten dit. Eta, bai, beste estilo bat, osea, Sergio beste estilo bat doka, evidentemente. Eta ez dut uste horrek orokorrean hainbeste eragin duenik, baina instrumentuan beran, esango nuke baietz, eta ez dakit igual, zu beste daukazu. Zuk nabaritzen duzu ere, zuk zureak egin dituzula pixka bat kantak, eta hor aldatu egin duzula? Bai, hori bai, argi eta garbi, bakoitzak bere estilo edeko, aurrekoek beste estilo bat, nik beste bat, eta hori eskenien nabaritzen da, igual jentiek ez da nabaritzen, hori nik badakit, eta honek badakiz ere bai, eta igual asko fijatzen den pertsona bat, igual horrek jakin gabe bai, baina gero igual beste batek esaten da, bardine, bakotzak bere estilu edeko, eta nik erundot nire estilotik ona, mezkla apur bat, no seke, eta azkenien agurten da, ez dala lehengo bardine. Baina gero, lehengo abestizak abestizarrak joten, saiatzen da bastante igual joten, eta ez dau egiten aldaketiek, como esatie, hostia, igerten da, no seke, nik ustot bastante ondo parekatuta dagoela. Bai. Bai, nik uste hori, biak super onak dira, baina bai, estilo ezberdina daukatela, eta bai hori pentsatu genuen, como hasieran Sergio sartu zenean taldera,
bai pentsatu genuen pixka bat egingo ditugu lehenengo abesti berriak, berak bilatzeko bere rolloa tatxarzen, eta gero bai errepasatuko ditugu abesti zaharrak eta nik uste hori bai lagundu zuela pixka bat Sergio bere burua kokatzeko taldean, ez? Eta nik uste, vamos, entzunlarentzat nahiko bilakaera naturala izan dela, eta ez dela izan, como, hostia, zera, osea, que, bai. Ezakit, errango zenuketen taldean sortu zenetik onat arte, oztopo edo erronkaren bat izan duzuela taldean, momentoren batean plantatu zaretela, bueno, polita izan da, baina hemen geratzen da asuntua. Ez dakit hor izan duzuen puntu bat, inflexio puntu bat izan duzuen momentoren batean. Pandemiak kenduta, nik ez dut horretaz. Ba, nik uste dut zorionez, ez, osea, nera batekoa taldea ustea pentsatzen, nik uste ez. Osea, bai, bateria aldatu baino lehen, hor bazudela sekulako talkak eta taldea usteko punturaino iritsi ez, baina bai, de decir, a tomar por culo, bai, como... Talde bat izatea, azkenean, modioan bezala, gauzak eztabaidatu behar dira eta... Azkenean denbora honitz pasatzen duzu elkarrekin nahi edo ez, eta horrek ere txokatzeko zerbait da, ez? Bai, momentu hori izan zen zaila. Zeriatzen dugu, aita, jode, baita pertsonalki afektatzen zaitu, jode, baina, bueno... Bai, momentu hori izan zen niretzat, gogorrena, hasi. Baina atera gara, flote. Erronka eta oztopoetatik asmo berrietara pasako naiz. Ze asmo berri ditu taldeak gaur egun? Oraingoz aurten eta ez dakit tarteren bat ateratzen badu momenturen batean, ez dakit udan edo, bueno, ez dakit hau ez dugu hitz egin, osea, ez dugu hitz egin, baina nire gustatuko litzaidake igual geratzea pare bat egun konposatzeko sin más, ez aurten grabatzeko asmoarekin, baizik eta bestiak egiteko sin más. Ni de hecho aurten nuke baloratuko ere. Porque, osea, baita ere nik uste dugu ditugula gogoak patxadaz egiteko abestiak, ez? Bai, nik uste, osea, atera behar dugun hurrengo gauza, bai izan behar dela, nik uste dauda, igual nire pajara da, baina, como zerbait, osea, super lasai hartu eta ongi egin mimos, presarik gabe, eta bai, eta filosofo jarri, eta rock progresiboa egin, eta bai guzti. Eta bizarra luzatu. Bizarra luzatu, tal, bai, bide. Igual, hau nire gauza da, eta nik gero eta gehiago ikusten nahi naiz karteletan, tatxer, ez dakit, fama, ez dut erranen fama, ez, baina horrek nolabaiteko beldurra batzutan ematen duela. Edo igual akaso nire gauza da, eta nik azken aldean ikusten nahi naizen zerbait den, ez? Beldurra zentzutan baina. Ba, ez dakit. Apuro edo... Ostras, igual nik, bai, agobio bat, ez dakit, nik lagun artean edo zerbait sortu nuen, eta, ostras, honek jarraitzen du, eta gero eta igual izten handiago bat du taldeak. Bai, osea, nik uste igual, batez ere Martin eta Biontzat, bueno, osea, nita zitzen dut, osea, nire kasuan bai bastante urduri jarri nintzen, baina duela igual 2 urte edo, eta pixka bat gaizki pasatzen nuen, en plan de, osea, hau kriston magnitude hartu du, eta hau sin más. Eta bai hasi nintzen nabaritzen pixka bat pretentsioa edo, osea, bai presio bat, nire gantik, como de, osea, eske egin behar dugu asko hobeto, osea, baina mierda, tal. Eta nik uste, nik behintzat aigantu naizela puntu batera, como lasaiago hartu, eta, a ber, ez da ingarrantzitsua, osea, niretzat bai, baino, osea, tatxez da beste talde bat, eta saiatu, pues, jarraitu izaten, hori, hasi ginen txabalilloak, eta, listo, sin más, lasaitasunez. Baina bai, osea, geroz eta lasaiagoa nago, nik behintzat, baina ez dakit. Bai, garaioi bai izan zela lokura bat eta... Eskin zuen, Bai,
Eta horrek bai pues, gure bizitzan izan zela ere aldaketa. Baina, bueno, beldurra ez, keba. De hecho, taldeak arrakasta izaten badu, izango da guk egiten duguna jendari gustatzen zaiolako eta listo, guk ez daukagulako beste biderik arrakasta lortzeko. Esango nuke. Eta hori niretzat berri ona da. Eta, bueno, hori ja, pues, iristen bada noizbait momentu gogorra zentzu horretan, pues, moldatu beharko gara eta listo. Baina, bueno, beldurra ez. Baina gara joek bai igual izan zirela, bueno, ni, vamos, biziko nituzke berriz, esan nuke, esan nahi dut, enaiz hortaz ere, no me arrepiento. Baina, bueno, ba. Talde bezala garrantzitsua ikusten duzue taldeen arteko lankidetzak? Bai. Bai, taldeen artekoa, kolektiboen artekoa, pixka bat gure elkarrekin edo elkartzen gaituzten behar horiek, arazo horiek edo indargune horiek konpartitzea eta kolektibizatzea nik uste dut garrantzitsua dela. Denon onurarako delako. Pues, gero eta espazio gehiago izan, gero eta espazio gehiago borrokatu hobe, talde gehiago izango dugulako aukera bertan jotzeko, eta ez guk, baizik eta talde guztiek asmoa delako espazio autogestionatu eta zari naiz, edo nor jotzea, bi entzule izan edo gehi. Orduan, nik uste dut, bai garrantzitsua dela, ez bakarrik musikarin artean, hor dagolako mamoneo pila bat ere. Baina bai, musika inguratzen duen alderdi guztioi bat egitea. Baina, bueno, eske gero baitere, badaude musikariak eta espazioak bakoitza badola bere interesekin ere. Orduan, pixka zaila da hori aman komunean jartzea. Ez da inerresa. Polit geratzen da, baina gero jartzen bazara mai gainean gauza batzuk hitz eginez, dices, a ver, esto... Tampoco... Guapo legoke igual pizka bat gehiago taldeen artean hitz egitea, talde edo, esan duzuna, espazio, zirkuito, gaztetxe edo, bai igual guapo legokela pizka bat gehiago hitz egitea gure artean, balditzen inguruan edo zer, vamos, igual bai, eta beste esparrutan igual askoaz ere gutxiago hitz egiten da, lankide edo taldekideen artean, baino, bai nik uste guapo legokela, bai. Kasu horretan, sare baten falda botatzen duzuela errango zenukete? Bai, ez dakit sare bat edo, bai, komunikazio gehiago nik uste taldeen artean edo, bai. Bai, batzutan nabaritze duzu gauza kopakoak direla ere. Bestela da pixka bat kotilleo, hau Bai. batu ez dakiz, eta besteak esan zidaten que no seke, eta pixka bat, bai. Bai, batzutan gauza dira opako eta ez dakiz zergatik jendearen, igual interesarriarena egiteko edo, jo que se, no sé, ni ja, eske flipatze du gauza batzuekin. Baina, bueno, eske, bai, igual, bai falta da gardentasun puntu bat, agian bai, seguramente, eta elkarlana baita ere. Baina, enuk ez da ere estatus ezberdina jarriko musikarita sala edo espazio baten artean. Eske horrek baita ere dakar pixka bat musikariak edo elite bezala bihurtzea edo goraipatzea eta, bueno. Ja, bai. Bukatzeko, eskatzen edo mezu bat 15-16 urteko neskamutiko talde bateri, talde bat sortu nahi dutena, ez dakit ze mezu emango zeniekeen bere taldea sortzeko horretan, eta kontzertuak emateko horretan, uste dut talde gehienak sortzen baldin badire ere zerbait jotzeko dela, eta ez bakarrik beraien etxaiolekuan, baizik eta kontzertuak emateko. Ez dakit ze mezu edo aurrera pauso bat emateko horretan, ez dakit zerbait errango zeniekeen. Nik esango nien, taldearekin pretentziorik ez izatea, eta talde bat sortzen badute, hori izatea, ez talde bat izan nahi dut, baizik eta eske hau atera zait, eta ez dakiz zer, eta nire lagunekin ratua pasatzea gustatzen zait, eta
hortik ateratzen bat talde bat, pues eske daukazu guztia, ez dakit nola esan, osea, ja, gogoiek badituzu, pues, pa adelante, osea, ederki, eta gero jotzaren kontu horrekin, nik esango nien, gaztetxeak direla, izan alduten eskolarik, bueno, eskola eta baita helburu bezala, osea, gaztetxetan jotzea, como izan alduten gauzarik bikainena, eta, osea, zorionekoak gara, hemen Euskal Herrian hainbeste gaztetxe izatearekin, eta hori, sin más, hori izango nien, sin más. Osea, tampoco... Bai, de hecho, bueno, Txirbilenera orain txapatu behar dute, Burlatako gaztetxea ere, Etxarri du izena baitere ez, Bilboko gaztetxeak, bueno, Bilbo. Ez, Etxarri du izena, baino Zauzokoa zen, bueno, ez dakit, hau beste gai bat da, baino, bueno. Nik esango nieke aurrera egitea, eta listo. Heldu dena, pues helduko da, eta listo, baina eske da sekuelako afizioa musika egitea. Aberasten dizu pila bat gainera ere, ez da egit. Afizioa batik egitie eta gogo batik egitie, eta ez izetie helburu zehatz batzuekin ja. Osa, ez izetie gurote izen ez da gino. Osa, horretarako ezin talde bat. Osa... Bai, ikitaza interesante tamen. Ez, broma. Bueno, irukete, nire partetik nik ez ditut galdera gehiago, ez dakit zueri zerbait geratu zaizuen errateko edo hor bauzen mezuren bat emateko edo. Bestela nik hemen utziko elkarrezketa. Eskerrik asko Ratotxo honengatik eta zorte hon kontzertu guztietan. Eskerrik asko zuri. Zergatik gaude hemen, maitia ardiz betetako belai berdea eta zergatik ez hotela hormigoiezko dunak menditartea soilik mamuak golf makiak hau txilur guzti hau bastandarrena da Tabertirako aroztegia bizirik egon dadia Tegeri azpitik jauregira kabia Tabertirako ez dira sartzen zen sakeletan ez zaituztegu nahi hemen ez hemen eta inolez ez zaituztegu nahi hemen ez hemen eta inolez ez dira sartzen zen sakeretan
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.